Ondo. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik, noski komunikabideei, baina baita bai gurekin hemen mailan eta bai hortxe gurekin dauden meteroei, meteroak esaten ditugu. Meta egitasmoa beste behin, nik uste dut oso edizio ona izan duela, izan ere duela pare bat hilabete, hilabete eta erdi edo Tabakaleran aurkeztu genituen proiektu guztietatik danak lortu dute bilatzen zuten finantziazioa, eta hortaz beste behin mikromezenazgoa balio izan du proiektu kulturalak aurrera ateratzeko. Gurekin dira Iñigo Mangas, Irungo Ondarearen Kultura Elkarteko lehendakaria, Iñaki Huegon, Izadi Eskola Libreko kidea, eta Laura Lizuma Plastic Family proiektuko kidea. Baita ere, Mari Jose Telleria gure kultur zuzendari nagusia. Eta gainontzeko ekintzaileak eta kultur eragileak ere hor ditugu. Eta lehenik eta behin eskerrak eta zorionak eman naizkizueke egin duzuen lanarengatik. Izan ere, proiektu honek ez luke inolako zentzurik ez bada zuek finantziazioa bilatzeaz gain, lan asko egiten duzuelako, ezta? Hasteko, esan nahi nuke 14 proiektu horietatik 14ek lortu dutela behar zuten finantziazio minimoa. Orotara 146.000 euro injektatu dira kulturan, Gipuzkoan, horietatik 70.000 jarri ditu aldundiak. Nik uste dut honek erakusten duela zenbateraino izan daiteken mekanika erabilgarri bat, mekanika interesante bat finantziazio gehiago lortzeko, aportazio txikiekin edo ertainekin eta kopuruaren aldetik, aportazio askorekin lortzen diren finantziazio proiektuak finantzatzea da. Eta uste dut azkenean, guk bilatzen genuen helburua bete dela, ez? 14 proiektu hauei, amets hauei aurrera bide bat ematea, eta gainera lortzea, horien atzetik jende asko egotea, ez? Hemen hiru ordezkari dauzkagu eta beraiek esplikatuko dute pixkat, nolakoa izan dan prozesua eta nola zen momentuan dagoen bere proiektua. Bidea beraiekin egitea ere, posible izan dugu aldundi moduan, eta egia esan guretzat ere oso esperientzi polita izan da. Hau laugarren edizioa da, eta sinistuta gaude etorkizunean ere mikromezenazgoak, etorkizuna baduela, eta seguraski, pausu berriak eman beharko ditugula etorkizuneko edizioetan. Han sido 14 proyectos los que se presentaron, bueno, inicialmente se presentaron más, se presentaron 38 proyectos de los que fueron evaluados 35 y finalmente 14 fueron seleccionados para participar ya del proyecto final de las campañas de micromecenazgo. Los 14 han obtenido la financiación mínima para poder salir adelante. Se han recaudado 146.000 euros en estos 2 meses que se han inyectado a la cultura en Guipúzcoa, a estas iniciativas culturales, a estos sueños, a estos proyectos, de los cuales 70.000 han sido aportados por la Diputación Foral en correspondencia con las microaportaciones realizadas por la ciudadanía. Los proyectos en campaña recibieron un total de 1.322 donaciones. Creo que este es un número que hay que destacar, es decir, que ha habido 1.322 acciones, no sé si personas distintas, porque igual hay algunas personas que han donado a uno y a otro proyecto, es posible, pero hay 1.322 acciones de donación individual de personas, por cierto, no solo de Guipúzcoa, también de fuera de Guipúzcoa, que han contribuido a que salgan adelante estos proyectos. La media de cada aportación ha sido de 57,73 euros. Y Goteo, que es la fundación con la que trabajamos este programa, nos cuenta que la media con la que ellos trabajan, la media de todos los proyectos con los que Goteo trabaja, no solamente para proyectos culturales, sino para proyectos de toda índole, de proyectos de cooperación al desarrollo, proyectos de apoyo al deporte, es de 49,6. Por tanto, la media de aportaciones a estos proyectos culturales en Guipúzcoa es superior notablemente a la media de las microaportaciones que se dan en este tipo de procesos de crowdfunding. El presupuesto mínimo medio pedido por los proyectos que han conseguido el éxito, que han conseguido superar la meta, ha sido de 7.836 euros, pero luego la media del dinero recaudado ha ascendido a 10.486 de media, ¿eh? Ese es otro resultado destacable. También me gustaría destacar, por último, que en las 4 campañas consecutivas que hemos llevado a cabo en este proyecto Meta, pues ya se han recaudado un total de 601.000, se han superado los 600.000 euros. 600.000 euros, 601.035 euros. Y lo digo así porque hasta el último euro es importante y hasta el último euro ha sido, digamos, un euros, con, digamos, que ha requerido sudor y que ha requerido esfuerzo. En total, por tanto, ya acumulamos 63 proyectos culturales que han visto la luz gracias a este proyecto. Lo iniciamos al inicio de la legislatura pasada. Estamos convencidos de que es una mecánica muy interesante, no solamente porque inyecta nuevos fondos a la cultura, sino porque hace muy democrático y legitima mucho las acciones en la medida en que son muchas las personas que se involucran. Deja un poso de conocimiento en todas estas plataformas y asociaciones y colectivos para que a futuro puedan seguir haciendo sus propias campañas de crowdfunding, al margen de que la Diputación esté detrás respaldando, como ha sido este año, pero sin necesidad de que eso suceda. Estoy convencido de que vuestro aprendizaje sirve para que a futuro puedan seguir haciendo sus propias campañas de crowdfunding. Por tanto, atesoran un conocimiento que es un bagaje que ahí queda para futuras iniciativas. Y renueva el panorama cultural guipuzcoano. Renueva el panorama cultural guipuzcoano porque hace que nuevas ideas, nuevas iniciativas surjan y puedan llevarse a cabo sobre las que ya existían, ¿no? Bueno, leheno esan dudan bezala, gurekin badira, 14 elkarte hauetako ordezkari batzuk. Batetik gurekin da, Pantalasa elkarteko, Comic Plastic Family izeneko komikia aurrera atera nahi izan duen Pantalasa elkartea. Bera Laura Lizuma da, eta gurekin da, pixkat esplikatu dezan nolakoa izan dan, prozesua. Laura, queríamos que nos contases un poco cómo ha sido el proceso, cómo lo has vivido y cómo está el proyecto para el que habéis pedido el apoyo de la ciudadanía. También, la fragilidad de océanos. Entonces, dependiendo de público y de lugar donde estamos, intentamos buscar las maneras y vías como desarrollar un proyecto interesante para gente de aquí. Y Comic Plastic Family ha sido uno de ellos. Se basa en un proyecto anterior que hemos tenido, que ha sido instalación de tres esculturas, figuras, hechas a base de restos de plásticos encontrados en playas de Guipúzcoa y Iparralde. Son como una familia normal, papá, mamá y el niño de plástico. Y como ya han tenido muchas exposiciones, muchos viajes, pues han tenido como su agenda propia, hemos decidido que ya parece como una familia normal y corriente y podrían tener más historias que contarnos y con su ejemplo también, concienciar a la sociedad sobre el tema de plástico y contaminación de océano. Entonces, teníamos ese proyecto encima de la mesa y apareció la oportunidad de Meta y pensamos, ¿dónde mejor que apuntar el proyecto que en una campaña que se basa en eso lo que estamos buscando, ¿no? La respuesta y la involucración de sociedad. Entonces ha sido como un regalo para nosotros, formar parte de Metacultura y poder desarrollar el proyecto que ya está en primer capítulo, ya está hecho, ya vamos llamando a la imprenta cuando podemos tenerlo físico. Y también tenemos dos regalos más que hemos conseguido a través de Metacultura. Uno de ellos es conocer a toda la gente, a los otros meteros con que hemos compartido la experiencia, que seguro que, igual no con todos, pero algunos seguro que vamos a poder desarrollar algún proyecto juntos, porque son de sectores totalmente diferentes y cada uno creo que nos podemos aportar uno al otro. Y lo tercero también importante, como ya dije que llevamos solo un año aquí, darnos a conocer a nosotros, porque igual el colectivo Pantalasa hoy en día no suena, pero a través de pequeñas colaboraciones y proyectos que tenemos en mente para realizar aquí, pues igual llegamos a ser más conocidos y dar algún impacto, esperamos, creativo y cultural aquí en Guipúzcoa. Pues muy bien, eskerrik asko, Laura. Bueno, bestetik, Ondare Kultur Elkartearen izenean bere lehendakaria daukagu, Iñigo Mangas da. Bere proiektua Irun Historia Erraldoia izenekoa zan, irabazi asmorik gabeko kultura elkarte bat da, tokiko kultura sustatzen lan egiten duena. Orain bere erraldoi eta buruhandien konpartsa handitu nahi du, erraldoi berriak egin nahi ditu, eta metakultura kanpainaren bitartez gutxienez, Bidasoa eskubaloi taldearen ordezkaritza bat izango dugu erraldoi talde handi horretan. Badakigu beste erraldoi berriak ere egin nahi dituztela, baina gutxienez, esango nuke Iñigo, lortu duzuela finantzazioa Bidasoaren erraldoi hori egiteko, ez? Bai, hori da, bueno, lehenik eta behin, Laurak esan duen bezala, eskerrik asko foru aldundiari, eman diguzuen aukeragatik. Gure bigarren aldia da, meta kanpaina honetan parte hartzen dugula, lehendabiziko deialdian ere parte hartu genuen, eta, bueno, helburua ere lortu genuen. Eta, bueno, bai, kanpaina honekin lortu duguna da, esaten duzun bezala, Bidasoako eskubaloi taldeko erraldoi bat izatea, Euskal Herrian bakarra izango dena, Espainia mailan badira beste bi edo hiru erraldoi batzuk, mota horietakoak, baina, bueno, Euskal Herrian bakarra izango da. Eta hortaz aparte ere lortu dugu beste erraldoi txiki bat ere, erraldoi txiki batentzako dirua lortzea. Eta bueno, orain, beste alde batetik ere ari gea saiatzen ja proiektu guztia aurrera ateratzeko, dirua bilatzen eta bueno, uste dugu, printzipioz helburu bezala genituen hiru erraldoi horiek egiteko, aukera izango dugula. Eta, bueno, guretzako aukera zoragarria izan du da, ze berak esan duen bezala, gure helburua lortzeaz gain, oso pertsona interesgarriak eta talde interesgarriak ezagutzeko aukera izan dugu. Batzuekin ja hasi gara elkarlanean, hor daukagun Gile, Estudio Gau Gau proiektuarekin. Elkarlanean hasi gara ja, eta Faster Puxikako taldekoekin ere ari gara hitz egiten, beste gauzatxo batzuk egiteko, eta seguraski hemendikan aurrera ere gainontzeko proiektuekin hau izango dugula aukera lan egiteko. Eta bueno, gure proiektuaren helburua da gure buru handi eta erraldoien bitartez, Irungo eta Bidasoako ingurueko historia ezagutzera ematea, ez? Eta, bueno, guk erraldoiak, guk normalian erraldoiak ikusten ditugu, herriko jaietan eta hola, eta guk esaten den bezala le hemos dado una vuelta de tuerca, eta erabiltzen ditugu, erraminta didaktiko bezala. Ikastoletara joaten gara gure erraldoiekin, Irungo historia ezagutzera emateko, eta bueno, proiektu horrekin ari gara, datorren urtean ere erakusketa bat, prestatuko dugu, eta bueno, Irungo bandarekin ere badugu hor proiektu bat mahai gainean, eta ere orain sortu den Irun, 1522ko fundazioarekin ere badugu 2022rako ere proiektu bat mahai gainean, beraz, proiektu hau ez da hemen gelditzen, baizik eta badu rekorrido luzea. Ondo, Iñigo, pentsatzen dut ere Hondarribiako arraunlariren bat eduki beharko duzuela etorkizunean, ez? Bueno, hori Hondarribiko udaletxearekin hitz egin beharko dugu. Nola Bidasoako, ez? Bai, bueno, gero ere, aipatu beharra dago, proiektua aurkeztu genuenean udaletxea eta esan genienean, meta kanpainan parte hartuko genuela, guk gure proiektuaren barruan baditugu ere beste pertsonai batzuk, pentsatua,. Eta oain zuen bultzarekin, zuen bultzada aprobetxatuz, Irungo udaletxeak beste bi erraldoi ordainduko dizkigu, beraz, bi erromatar izango ditugu, hau da primizia, ze orain arte ez dugu esan, beraz, Irungo udaletxeak ere, bere laguntza jarriko du eta bi erromatar izango ditugu. Ez dut jakin nahi azkenean zenbat erraldoi izango dituzuen, baina bueno. Oraingoz 17. Bueno, Izadi Eskola Librea es un proyecto que nace de la ilusión de crear una escuela libre para niños y niñas entre 3 y 12 años en Donostialdea, para dar respuesta, a una creciente demanda de padres y madres descontentos con el actual orden de las cosas, y es una opción pedagógica alternativa para favorecer un proceso de aprendizaje espontáneo, respetuoso, ecológico y que cuida la transmisión del euskera como tesoro cultural y de identidad. Gurekin da, kasu honetan Iñaki Huegon, Izadi Eskola Libreko kidea, eta berak esplikatuko digu pixkat nola joan den prozesua. Bueno, kaixo, egun on, eta, bueno, lehengoz baita ere, eskertu nahi diogu foru aldundiari, barkatu, gata hotxa pixkat hola. Bai. Hartu ura. Ez da, kriston katarroa dakate da, bai. Emandako, bueno, aukera eta laguntza eta babesa batez ere baita ere. Eta, bueno, gure proiektua da, hori, zuk esan duzuena, eskola libre bat sortzea Donosti edo Donostialdean. Beste batzuk badaude, beste, adibidez, Orion badago, Orio Baion badago beste bat, Azpeitian, baina gu uste dugu Donostin, bueno, nahiko jende bizi garela eta hori, eta gu, bueno, orain dela urte batzuk eta ja, bueno, orain dela urte batzuk, seme alabak izan genituenetik, sumatzen dugu hor dagola zea bat, ezta? Jende asko ez dagola, edo guraso asko ez daudela, guraso asko eta ume asko baita ere ez daudela, pozik edo kontentu dagoen heziketarekin eta bueno, gu egin genuen talde bat, gu hor sartuta gaudenak gehienek daukagu ja bi seme alaba bat, batzuk 5 urteko inguru horretan eta beste bi eta horrela. Eta orduan ja, claro, gu ja pentsatzen gara 6 urtekin ja derrigorrezkoa da, ez, eskolaratzea. Orduan hurrengo urterako, irailaren hurrengo urterako, hori ja, sortzea lortu nahi genuen. Eta, bueno, metaren eta Goteoren esker, bueno, gure proiektua pixkat, gizartaratu dugu, dirua lortu dugu baita ere, eta, bueno, orain gure prozesua da, leku bat bilatzea, famili gehiago erakartzea eta hastea. Guretzako meta ere izan da pixkat, uf, hola, pixkat nahasia, ze gu ez gaude ohitutak. Ez hola, bai, erabiltzen dugu, bai, Instagram, Twitter eta sare soziala, usuario moduan. Baina, bai, gainera bakoitza gure historiekin gaude, etxian, daukagun crianza moduarekin, eta bai, pixkat, bueno, zaila edo batzuetan, bai, pues, pixkat buruhauste batzuk izan ditugu, baita ere, baina, bueno, hori baita ere, balio zaigu ikasteko ere, eta ez dakit pozik gaude alde horretatik, eta, bueno, orain da, hau izan da lehenengo pausua, bueno, pausua baino lehen igual, lehenengo pausua baino lehenago, eta hemendik aurrera, hori, ja, beste ilusio batekin ere, ez? Hasieran aurkeztu ginen nola, bueno, hau atera da, egingo dugu bideo bat eta aurkezten gara, eta jo, bat batean aukeratuak izan ginen, eta hori baita ere, hor ziren kriston ilusioarekin, baina gero ikusi genuenean baita ere ze lana zegoen, baita ere esan genuen, jo, nun sartu gean, baina bueno, azkenean pena, osea, merezi izan du. Bai, lana da, Osea, hemen, gaur hemen datuak eman ditugu, baina zuek guztiok badakizue lan izugarria hartu behar izan duzuela zuen gain, eta horrexegatik gaude baita ere eskertuta, alegia aukeratzen zaituztegu, baina gero zuek egin behar duzue lana. Bukatzeko, azpimarratu nahi nuke, benetan, aurreko edizioetan horrelako zeo zer atzeman dugu, baina aurtengo edizioan nik uste dut bereziki atzeman dugula oso rollo ona zuen artean, ez? Nik uste dut, zuen arteko erlazioak, zuen arteko kolaborazioak etorkizunean, eman daitezkenak, nik uste dut hori ere, horrek ere baduela bere garrantzia, eta bueno, guk ere bilatzen dugulako hibridazio puntu hori eta proiektu desberdinen arteko elkarlana, nahiz eta entzun duzuen bezala, oso desberdinak diren, oso proiektu desberdinak dira, Pero bueno, yo creo que sí que es interesante ver cómo, aunque son proyectos muy distintos, que apenas tienen nada que ver los unos con los otros, sus miradas, sus objetivos, Sin embargo, están encontrando, a partir de un buen ambiente y de colaboración y de camaradería que existe entre ellos, pues también posibilidades de poder colaborar, ¿no? Y de poder hacer cosas juntos. Ez dakit Maria Jose beste zer gehitu nahi dezun. Hemendik aurrera, ba, bueno, galderarik edo baldin badago, saiatuko gara erantzuten. ¿Es la primera edición que pasan todos con el mínimo conseguido? ¿Todos los proyectos consiguen el mínimo? No, todas han conseguido el mínimo. Ah, siempre se han conseguido. Sí, el mínimo sí. El mínimo sí, sí. Alguna vez igual alguno... Alguno ha caído por el camino, pero porque, no se ha rendido, por circunstancias personales no ha podido continuar en el proceso, pero no es que ha hecho el esfuerzo y no ha llegado, sino que ha renunciado. Pues, por... Sí, en un par de ediciones nos hemos encontrado con que alguno había renunciado por el camino, pues también al ver la dimensión del trabajo y pues circunstancias también personales. En esta convocatoria elegimos 15 y uno de los proyectos antes de empezar también, bueno, pues nos pasan cosas en la vida y no se puso en marcha, por eso son 14. Más preguntas? Pues nada, lo dejamos aquí, ¿eh? Hasta el año que viene. Bai.